Miak beti gehiago nahi zuen. Pentsatzen zuen, jostailu berri hori banu, orduan pozik egongo nintzateke. Baina jostailu asko izan arren askotan pixka bat triste sentitzen zen barruan. Bere amonak, Elarak, Miaren isilpeko asperenak nabaritu zituen. Eguzkitxo batean, Elara bere lorategi txiki eta bizia ureztatzen ari zen. Mia, deitu zion leunki, etorri begiratu kimu txiki hauek. Mia etorri zen, interesik gabe. Landare hutsak dira, amona. Bai, irribarre egin zuen Elarak, baina begira zein berde eta sendo dauden. Ez alda zoragarria haiek azten ikustea. Gerora, Miaren laguna, Leo, bisitan etorri zen. Leok gustuko zuen birziklatutako objektuekin gauzak egitea. Begira zer egin dudan, Mia, botila tapoi zaharrez animatu zuen koloretako spinner bat erakutsiz. Miak dendan erositako jostailu asko zituen, baina Leoren eskuz egindako spinner sinpleak poz gehiago zuela zirudien. Elarako pilbegan berriak eta landare oinarritutako esne epela eskaini zizkien. Hau da mokadutxo onena, esan zuen Leok pozik asperen eginez, eskerrik asko, Elara. Miak haiei begiratu zien, poliki konturatu zen haien zoriontasuna une sinpleetatik zetorrela, ez gauza gehienak izatetik. Arratsalde hartan, Miak bere gelari begiratu zion. Falta zitzaiona pentsatu beharrean, bere ohe erosoa, gogokoen zuen liburua eta ondoan zuen lanpara epela ikusi zituen. Bere bihotzean sentsazio txiki eta bero bat sentitu zuen esker oneko sentimendua. Elarari ere eskerrak eman zizkion opil goxoengatik horrela sentitu zuelako besterik ez. Esker oneko sentimenduak benetan biderkatzen du sentitutako zoriontasuna eta dagoeneko existitzen dena balioesteak poz handiagoa ekartzen du beti zerbait berriren atzetik ibiltzeak baino. Arpidetu, basko ere popra, eman atsegin dut eta utzi iruzkin bat eduki inspiratzaileagoa lortzeko.